Zornotzako lagunonak lehen dabiziko finalean jokatu duen bikoteetako bat eta bigarren bikotea nagusien mailako finalean sartuko du. Hortxe garriko gorriz euskatuen bi horiek dira haien ordezkariak eta urdinak berriz Ortuellako lagunak aldekoak dira. Arrigorriagako pilotalekuan gaude, Udaberri txapelketako finalak ikusten ari gara, lehen dabizikoa eskasa atera da oso, ea bigarren honetan lehen galdutakoa errekuperatzen dugun. Hori ajuria da, bikote gorriaren atzelaria, Anart ajuria goge askoa. Lotari veteranoena, alde handiz gainera. Lagunak Joseba Etxebarriak 22 urte ditu eskuinaldean ikusi dituen pelotaria. Eta ara hemen Ortuellako ordezkariak gazteagoa aurrelaria kasu honetan ere Eleder González eta atzelaria Gaizka López eskarmentu handia duena. 22 urte ditu Josebak, Dimarra da, metro eta 80 zentimetro eta 75 kilo. Atzelaria Galdakoztarra 35 urte ditu, metro eta 85 zentimetro eta 88 kilo. Urdinen aldetik aurrelaria Mamariakoa da, 21 urte ditu Eleder Gonzálezek, metro eta 80 zentimetro eta 81 kilo. Eta atzelariak 28 urte ditu Gaizka López, Ortuellarra, metro eta 81 zentimetro eta 80 kilo. Sakea Gorri, erabaki du txapak, errepartzu bi atzelariak, Udaberri txapelketa hasi baino lehen. Joseba Etxebarria, berak ekingo dio partidari. Hasi da finala, pasatzen utzi, aurrelari urdinak, eutsi Gaizka Lópezek, ajuria. Hasi da atzelarien arteko leia. Txapa gainean gelditu zaio Eleder Gonzálezi. Etxebarria, ezkerrez. Baztertu Majuriari. Ezkerraide sartu da aurrelari urdina, baina ez du arazorik izan zabaletik erantzuteko Etxebarriak. Majuria. Ateratzeko moduko pilota. Botera jarri da orain Dimakoa. Gaizka López. Ezkerraidez minik egin gabe Joseba. Atzera orain Elederrek. Ajuria. Lehen da biziko tanto hau, ia aurreko partidu osoa baino luzeagoa dela esan genezake edo gutxienez. Gainera atzelari hauek oso buena pelota ontsa galdu de banartzek, ez normala. Normala honek atzelari bize buena askoiteko pelotaria diez. Da ez da errezek zingo honek olako gutzek ikustea, ez? Nik uste atzean biek buena asko ingo da bela, eta Joseba Etxebarria nik uste hor aurrien aurreko joku hori beharko dauela, gainera aurrera airez ondo juten dan pelotari dela. Da, haber aurrien joko gehiago goten den, da ikusten dugu tantu digainan, ez? Pelota aldatzea erabaki dute Gorriek. Oso gogorra lehen da biziko tantoa. Ikusiko dugu aurrerantzean nola moldatzen diren. Lehen aipatu diguzu, Carmelo. Zornotzan oso lan ona egiten ari direla. Eta horren adibide, Udaberri torneoko
bi bikote hauek jokatuko dutela finala, lehen galdu duten bikoteak, eta orain iritsi dena ere Zornotzakoa. Bai, da batez be umeen mailan, ez? Umeen mailan badakite ume asko dauzela Zornotzan frontoira astero juten. Pelotari eskola asko dauz, da bueno, gainera maila honakin, da ikusten da etorkizunean mutile honak urten gaizela Zornotzatik. Eta Ortuellan ere duela gutxi izan ginen gure kamarak hartuta, bertako torneo bateko finalak erakusten, eta ura ere, bai pelotaleku bildua eta ederra dela mutiko ezkorrak eta bertan has daitezen. Bai, frontoie herri erditzen dau, eta hori be oso ona da, ez? Bai gaztiok eta bai euren gurasoek edan dipueltaka ibiltzeko, eta ia pelotan eiteko gugu esartzen dek gazteik, ez? Ledar Gonzálezek jotako eskuinkada horrek eman die bigarren tantoa Urdinei, baztertu egin zaio. Bai, oso ondo gainera jarrita, ondo baztertuta. 2 eta huts aurre hartu dute Urdinek. Oso aurrera joan da botaren ondoren, baina gero ez du behar bezala aprobetxatu, sake bueltan izan zake aukera, ez du behar bezala aprobetxatu Lederrek, eta tantoa gero Joseba bikain sartu dio txokoan. Josebarekin kontu ondi eukin bidarrabe Ortuella tarraz, holan eukieskero pelota nahiko ondo, normalien arrisko ondi edeko, ez? Badakiro horrien pelota eskutatzen, da horbe zondo jarri dan, da nola goitik txokorantza zondo jarri dugun, ez? Baina horre postura hortatik bai txokora bai zabalera oso ondo iten dugun jokaldi hori, eta horre eukieskero pelotie, normalien tanto iteko aukera asko ditu. Aurreneko tanto orain txegin dute Gorriek. Gainera sakean behondo juten da, eta sake hortaz gero bueltan harrapatzen du pelotie airean sartzea. Euren pelota askatu diote epaileari. Horrekin sakatuko du Josebak erdi-erdira, azpiazpiti jota. Eraman Gaizkak, ederki sartu da Gantxoz. Ez du sake ondo aprobetxatu, baina Gaizkak ezin izan du kendu erresto hori, eta normalan hor juten da bi oso ondo, eta errestasuna deko pelotia zabaltzeko. Eta tanto honetan ikusi da, Angeluak ondo aprobetxatzen baldin baditu, Lederrek defensanen arazoak izango dituela. Bai, ikusten dago aurreko pelotan be, nola aurreko tantoan be, nola txokoan itxi deuen Josebak nola itxi deuen pasatzen da ere, ikusten da defentsako lan horrek ez jakola asko gustatzen, edo behintzat ez dala trebea hortan. Bina. Sakea Joseba Etxebarriak aterako du. Ederra sakea. Ondo Gaizka. Eskubiz botera jarri da Joseba. Airez orain, pelota gurutzatu, tanto. Eskura utzi dio Lederrek eta Bilmatarrak ez du barkatu. Horro oso eroso bilten da, ez? Ez badio zu pelota kentzean edo berari behartzen, horre arrisko handia deko, Josebak. Hau ground jokatzen ari den pelotari multzo horren barruan da bilala. Bai, hola zera, ez hau horre groundeko eta Bizkaiko arrobi teknifikazio talde hortan urte osoko entrenamentutan bai fisiko bai tekniko, Joseba Etxebarria barruan dago, eta lehen urtean gurekin ibiltzen, badakia aurretik juveni maiatik behari dala, zike aspalditik dabil talde hortan, da, ikusten da, behintzat bere aukerak aprobetzetan dagoela, bai airez, bai sakez, da fizikamente be topera dabil, da, edo beste duainak, azkenien bakoitzak indarrak asuntuk eta horre, berezkoik izaten diez, baina behintzat teknikoki eta fizikoki topera dabil, da ikusten da, egun da biena, beste irudi bat ematen dago, ez? Juriak atzeratutako pelota hori, kendu egin nahi izan dio Gaizka Lopezek, Josebari eta gehiegi.
Gota du eskuinaldera, kontrakantxara alde egin dio, 4 tanto jarraian egin dituzte Zornotzako lagun onak taldekoek. Azpira botik atera du, bolea zerantzun dio Elederrek, bien tartean moztu nahi izan du aurrelari gorriak, Lopezek atzera, Ajuria. Gaizka. Urdinak agindu nahian, ondo atzeratu du orain Ortuellakoak, ezkerrez eramanan hartzek. Berriz ere atzera Lopezek, ederki baztertuta doa. Elederrek, zerbait egiten asmatzen duen aurrek aldean. Ez du pelota moztu, atzeratu egin du. Ezkerrez orain Gaizka. Garekatu da peloteoa. Ajuria. López. Etxebarria oso urrutitik edarki sartu da. Oso ondo. Oso ondo. Zok esan duzun moduen ikusten da Elederrek arazoa dekola horre defentsan. Ze, bueno, gantxoa bikaina zen da urrunitik gainera. Ikusten da, bueno, Etxebarria be segurazki tranquila sartuko da jakinde Elederrek neko lana dekola buena iten be, beraz, esteko arriskua gero kontrarik egiteko edo, ordune oso ondo sartu da gainera, bikain sartu da hor gantxoa da urrutitik gainera. Baina txutortik, postura hortatik errestasuna handia deko. Eskuetatik izan omen du arazoren bat? Bai, justuen ibili da atxo torsan pizkat Bilboko frontoran, abintzen ginen entrenetan da eskuek egiten pizkat bintzat. Martitzenan esan etorri, masajistako lan horretan ibiltzen. Da, hanbetik egon da 15 egunetik ona justu dabil, baina, bueno, ilusia hondien motzola txapleketa hau finala heltzera, gainera telebistaz bitarte finale guztea, ze, bueno, horre punta-puntako pelotarekin ari da entrenatzen, baina, bueno, normalien betiko pelotarek ari dire txapleketa gehien jogatzen, da, justuen babur bera pizkat atxeratxo dabil, da, orduan, bueno, ez teko aukera askori golan bere maila erakusteko. Da nik uste pelotari holan jotzaile batekin bikote oso on bat egiteko kapaz izango zala, ze hor aurrien azkar ibiltzen da defentsan, sakean be oso ondo dabil, da gero tanto amaitzerakoan be errestasuna dago. Da, bueno, da batez be lan egiteko entrenamentu delako beti pres, da langilea da, eta, bueno, oso mutil jatorra. 8. tantoa dago jokoan. Ondo gurutzatu du Gaizkak, bolea Eleder, beti gora atera du ezkerrez Ormaren kontra, Joseba Etxebarriak, Gaizka. Hortxe dauka aurlari urdinak, baina gora txamarretik asazaio pelota eta utzi egin dio Gaizkari. Botera jarri da orain Eleder, eskatuan hartzek. Beste aukera bat Elederrentzat, bipareta orain bai. Oinoz ondo, bai. Marezi zuen ja tantuitea gainera Gaizka Lopezek usteot, tanto hontan oso ondo eritu dela emoten, dominatzen egon da partidu tanto guztien zehar, da Elederrek guindu aukerak, aurrekoak ez duz aprobetsatu, baina ingoan bipareta oso hona indu, Bai. 3. tantoa urdinentzat. Eta eskuko minak eta aipatu dituzu, Carmelo, eta egun hauetan Irugorren kasua ere hortxe azaldu da, aurretik Barriolari ere entzun genuen, ez zuela takoak eta jantzerakoan asmatzen, Irugorri ere gauza bera, eta hain oinarrizko gauzak dirudite, baina mundua da pelota, eta iaia 30 gora, hainbeste urtean, hainbeste entrenamentu, hainbeste partidu jokatu duen jendea ere oraindik experimentatzen eta gauzak ikasten. Bai, da... Gero pastan dana eskue bera besta berdina. 20 urteaz edo 30 urteaz da inbeste mano-mano eta inbeste golpe txarra hartuta, ez? Nik goratzen az Arretxeaz ere, Arretxea ez, nik hasi nintzenean bera dagoatzen partidu batzuk
harritzen nuen zek taku gitxi jartzen zuen, ez? Pare bat tako bakarri eta zen nolako sotamano eta ematen zuen da gero ja nagusitan ja taku mordoa epintzen zuen da beti eskuko minaz, ez? Horretik gero azkenin partidu batzuk aurrera patzen joatzen. Da, garo, asuntu esan takuen asuntua, eta asuntu esan ja beste 10 urten, beste pelotazoen, beste golpe txar hartute eskueia, ez da bera, eta pentsatzen duzu eskuko mina zan betiko asuntu, ez? 20 urteko eskuko min bat bezala, baina azkenien hori eskueia minduta dago, eta ez da honek iruko, eta Barriola pentsa bezen bat partidu, eta ebaketa be izan dut, eta orduen eskue bera beha ez da betikoa, eta arraso gingo dute ametik aurrera gehiagotan, ez? Ezkerraide sartu da Joseba, eskubiz erantzun dio Zabaletik, Elederrek. Gaizkak bere atzen eukin nahi du Ajuria eta tarteka lortzen ari da. Utzi Josebak, eutsi Anartzek, Gaizkak atzera. Ezker hormaren bila dabil eta asmatzen ari da. Oso ondo, Gaizka oso ondo dabil, dabil pelotaka luzea da gainera baztertzen, ez? Esteu, ikusten da Dominguezek ez da aurrelarioan rematatzailea, aukera egiten dauz, momentuz López dabil dominatzen, Anartzep jakingo deu, honek danak ezagutzen direz, LR pestala igual oso trebea sartzean, da beraz, jo beharrean, buena egiten ari da, eta ikusten da, aldiz, Joseba Etxebarria aukera daugenean, tanto iteko errestasun gira dokala. Aldageletara doa, Gaizka López, arazoren bat izango du. Zerbaitekin edo, epaileak haren atzetik doaz, epaileak gaur Humberto Altzaga eta Ibon Aiesta dira. Fernando Arretxe aipatu duzu, Carmelo. Duela urte batzuk zituen eskuak ez zituela izango, baina ez dakipa oraindik ere zote duen pelotan segitzen, duela pare bat urtera arte binipen jokatzen, aritzen zen? Jokatzen zuelako, kriston rekurso zola, eukalako, ez? Kriston airea, moztu, ibilik antzan, eukan adinerako, da gero noizbenka, orduen noizbenka joten zuen, ez? Pelotaka, baina lehen gogoratzen nintzen nik orduen txapelketak ibiltzen zanean bera geu debutatu berri eta titinekin da horrela pelotaka da guztiek ematen zuen indar guztia, sotamano eta ez zuen tako askorik jartzen, ez? Eta gero jana urtien poderioz, tako pilo jartzen zuen dabe beti sufritzen eskutatik eta orduen noizbenka jotzen zuen pelotako oso bat eta normalean ibiltzen zen buena egiten, baztertzen, airean jartzen zen, baina jasuan danetara joten, ez? Baina oin noizbenka joten zuenean, gozada bat ikustean zen, ze goguari joten zuen da. Batez rekurso asko pelotari izan da, beraz, ordu berandu arte aritu zen pelotan, ofizioa bazekila zein zelan jokatu izan da, rekurso askoko pelota izan da. Iker Arretxe semea segatzen dauka, eta arekin baino gehiagotan entrenatzera joango da gaur egun ere. Seguru, ez da gelde egote bat. Itzuli da aldageletatik Gaizka López, eta sakea Joseba Etxebarriak aterako du. 6-3. Zornotzako lagunonakeko bikotea aurretik. Udaberriko txapelketako finalak eskaintzen ari gara, Arrigorriagatik, bila doa, baina barrura egin dio pelotak ez du sartzerik izan Josebak, atzera Ajuriak oge askoak. Ezkerrez jarri da Dimarra, txokotik ezkerrez jaso Elederrek. Altura eman Anartzek, Lauter dira jetxi da Etxebarria. Ezkerraidez behartu egin nahi izan du Eleder, baina ez du lortu. Ajuria. Erdian gelditu zaio gantxoa. Gaizka Lópezek atzera. Ajuria.
Eskubiz, Ortuellako atzelariak. Behartuko du. Ajuria. Eleder González. Ez du aprobetxatu. Etxebarria. López. Ajuria. Ez dira jotzaileak atzelariak, baina horra gutxi ahaltzen dutenak bai. Ederki baztertutakoa. Bai, oso ondo, gainera gaizka hori, galdu ez, enbonda, gainera dana baztertzera, ez? Anartz. Gaizka. Ondo, berriro ere. Ajuriaren ezkerraren bila Gaizka. Zortzitik eraman aldakako atzelariak. Leder sartu da jokoan, baina minik egin gabe. Ajuria. Etxebarria gutxi, Ajuriari, ondo jetxitakoa. Moztu Josebak, atzera Gaizkak. Arrotuta zazpitatian ipini. Eleder, Gaizki utzitakoa. Ez du aprobetxatu Josebak. Gaizka López. Urdinak agintzen ari dira tanto honetan. Baina erremeterako aukerari gabe. Gaizka. Zetrato hartuko duten tanto honetan bi atzelariek. Bata jotzen, bestea eusten. Eleder. Hori ere gaizki jotakoa izan da. 7 eta 3. Aide zalde handia dago. Ia horlarien artean. Oingoan be Gaizka López duk uste ondo joatu dauela. Eskumakin ematen da gainera bastartzen. Ajuriak be nik uste otean gehitxo baldugu lain. Badeko labera ondino gaia gehiago egiteko, baina bueno, ikusten dugu ez dugu arrisku aurrien. Da orduen aurrien be aurreko pelota kada baten be ondo moztu dugu txokora. Nahi dugu nik uste zornotzar dira Etxebarria eta Ajuria goge askoa. Joseba Etxebarria. Errasakea. Ondo eraman du Gaizkak. Arrastatzaile hona da. Ajuria. Zortzian Gaizka López. Hau, ederki gozatutakoa. Bai, enbera eman di ondo. Erdien gelditu zaio ezkerraidea Etxebarriari. Eleder utzi Gaizkari. Ajuria. Gaizka. Josebari aukerarik eman gabe. Gainera, nik uste pelota jokatzeko dauela, eta orduen atxelari bitxe bat abesti ezin dabe monperatu, tanto guztin, da orduen besta erresa peloti hartzea, ez? Agian Elederrek deko aukera gitxua horrien hartzeako inbogingo du peloti aukera hor. Botera jokatu du, Keinu Etxebarriak, Ajuria. Ondo. Gaizka pelota baztertuz, azkarrez hormatik atera du Ajuriak, laguntzera joan zaio Eleder, pelota baztertuz, hortxe izan dezake, bolea txokora, eraman Etxebarriak, Gaizka, zabaletik bildu, Ajuria, Zapa gainean moztu,
Jaso Elederrek eta saiatuko da behin baino gehiagotan zulo horren bila joaten. Atzean pelotak asko jo behar baititu. Gaizkak utxe egin dezan. Zabalera naita Gailegi. Laugarrena Urdinentzat. Tanto asko gortu behar dute Urdinek. Saria lortzeko. López lehen urtean txapela lortu zuen txapelketa hontan. Orduen Borja Arregi izin zen bere aurrelaria. Ortuiako gazte bat. Eta Etxebarria izin zen txapeldun ordea, lehen urtean Parela izin zen bere atzelaria. Beraz, finala bebai Ortuia Zorrotza izin zen, eta Munitibarko frontoian izin zen lehen urtean. Gaurko finalak Arrigorriagan dira. Gaztetxo asko gaur pelotalekuan. Udaberri txapelketako finalak bertatik bertara ikusteko. Orduen partidu horre izin zen, 22, 21, olako bat uste eta maitu zola, eta pelotazo, pillo eman zeurien, bai Lópezek eta bai Varela. Epailek gantxara itzultzeko agindu eman die lau pilotariei. Berehala hasiko dira 12. tantoa jokatzen eta Graun txapelketan Grauni aurten iparraldea ere parte hartzen ari baita. Zer moduz, Carmelo, ze impresio, bai zuen mutilenak eta bai ikusi duzun beste guztienak ere? Nagusi mailan bintzat maila handia dago, Nagusi mailan ikuste bikoteka eta bai banaka, nik uste 6-etatik 5 bikote finala egoteko moduen dauzela. Nik uste oso parekatu dauen nagusi mailan. Eta gero 22 azpikoan nik uste Gipuzkoak beste maila txuge degola, bestien gainetik dagoela, bai bikoteka eta bai banaka. Nahi gu banaka lenguan, nahiko ez du jarri partidu hiri barriari, 19 tanto atutxak inzun, baina nik uste ikusi izan atutxak ikaragarri partidu zuela eta ez da erreza holan aritzea beti, baina iragarri ikusten da golpe itxela degola eta gero bikoteka ben ikuste altunak eta beste maila bat degola, da nik uste 22 azpikoan Gipuzkoak oso favorito dela. Da gero juveniletan Bizkaitarrak oso ondo dabiz, bai Etxebarria banakan orain arte partidu guztiak irabazita. Da Elordi eta Etxebarria lehengoan Gipuzkoan kontra galduzuen lehenengo partiduan ikuste juveniletan Bizkaia partidu, maila ona ari diez ematen, da baita ere nagusitan, nagusi mailan. Eta atutxa 22 azpien mano-manon oso ondo dabil, Bestela, posgarri da iparralde bikustea esker horman aurten. Da, nik ikusi goten mailatik ez dut ikusi maila askori, baina 22 azpian mendian nahiak bikote oso politeten da, guztiatan asko. Eta, ikusten da nola partidu gehienak, pentsa Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia, baina, bai Riojari Arabi eta nahiko errez irabazi da bela, eta ikusi da horrek anai biek ere, pelotan egiteko ikus guztiatan, gorbe, ilusien moztan eskerparetan, iparralde etorkizuna degola ikustea. Azken 3 tantoak Urdinek egin dituzte, berdinketa lortzeko bakarra falta zaie, 6-7 dugu markagailua. López, Keinu Etxebarriak, Ajuria, bilatu egin zaio Zornotzarari, atzera Gaizkak. Ajuriak ezkerrez. Gaizka Lópezek 8. Beste bat. Ajuria. Presarik ez dauka Ortuellarrak. Eman eta eman, segi eta segi. González Epe, atxean
atxera behaltzen dut pelota gehiena, beraz, anartzen bi edo ez, azkenien, bueno, tantu luzetute, baina aspaldiko tantuak horrela lortu dabe. Lau eta utxeko partziala lortu dute. Lortu jako Dano Lagunak klubeko bikoteak. Atzelaria zigortuz, lortu dituzte gehienak. Seigarren asakez. Bokoz kanpotik nahi dute Joseba Etxebarria. Eta Dimarra. Lehen da biziko tantoetan. Ezkerra idez eta min egiten ikusi dugu, baina orain ia ez dauka aukera bat bera ere. Ez da, eskuedeko zen moduen ez dako konbeni be luzatzea partidu asko, ondo sartu da. Txokoan Ajuria. Nik uste gehiago sartu beharko dala, aurrera emateko jokue, ze berak partidu aurreko kuadro hortan ikusten da bitxo dala. Da, saiatu beharko da aurrien jokatzen. Momentuz gaizkak ondo dabil, Lopezek eta Estido aukerarik ematen, baina aukera dekoenean aurrera jondiko da. Ajuria. Gaizka. Keinu. Hortik sartzen hasi beharko du. Ondo sartu da. Hori da. Eta airez, ondo bihurritu du eskomuturrarekin Elederrek. Gaizka López. Ajuria. Etxebarria. Ozen eskatu dio. Ajuria. López. Hortxe du, aukera, Zabaletik, Zabalera, tantoa, Elederrek azkenean. Errez zeldu da, baina ez da kapaz izan buena ite. Da horretik gainera jarri dio ja, ordu jarra. Jarraian eginda. Ezkerra irez min handirik ez du egin. Elederrek, baina langile dabil, ekin eta ekin. Eta tantoa azkenean, berak lortu du Zabalean. Kolore gorria zuen finalak hasieran 7-3. Tantoak erraxe marbukatzen hasita. Baina aldatu egin da neurketa. Pelota honekin gaizka ikusten da González ere, pelota honekin pelota tranquilo honekin tranquilo da bizela joatzen, da lasai hau. Da Joseba pesartzen da, nien mingi txitxo egiten deu, ez deu peloti asko ibiltzen, da González defentsa me tranquilo ibili da, eta gainera ontxe dejada ondo bota du Zabalera, baita Joseba ondo heldu. Baina honekin, bueno, tranquilo ibiltzen dira sortu diatarra. Ajuria. Asko zere gehiago parte hartzen ari dira, espero bezala atzelariak, aurrelariak baino. Erdira atera zaio gantxoa Josebari. Naita Zabaleratu. Ezin izan dio eutxi. Zortzina, espaldiko partez, tantoa gorriek egin. Eta baimen askatu diote paileari esertzeko. Joseba fresko egongo da, baina lan asko egitea egokitzen eritzaio emartzi. Horrein gotzez dira eseri. Zutik gelditu dira kantxaren ondoan. Tanto egin berri dutenak. Etxebarria eta Ajuria. Beste pelota bat nahi du Dimarrak. Igual apurbo egitxoa biltzen da, namentza sakerako eta gero aukero egiteko rematera da. Nik uste da euskala pelotak, gero agian gastatu egingo dira, baina lehen berotzen agitu direnean ikusi dugu batzuk. Gehiago basegola, bai. Eta pelotari hauekin ez gastatzea, zarritu.
bi atzelari hauek eman eta eman. Presari gabe jokatuko baitute. Pelota berriaz, zea partiduak ze norabide hartzen duen, momentuz 3 berdinketa izan ditugu, binakoa, zazpinakoa eta zortzinakoa. Iaz, txapelketa honetako finalean, 4 protagonista hauetako 2 izan genituen eta orduan ere oso neurketako gogorra eta estua ateratzen. Gaur itxura hori dauka Seniors mailako final honek. Behen Dabizekoa oso erraz hautsi da, gazteena 22 eta 2. Irabazi du Lea Motrollo, Munitibarko klubeko bikoteak. Baina bigarren hau askoz ere orekatuagoa doa. Josebaren sakearen zan, 6. kuadroan Ereder eta 9. terdian Gaizka López. Azpetik eman da atera du. Eskure badaio. Atzera Etxebarriak. Gaizka. Ea nola moldatzen diren atzelariak pelota berri honekin. Ajuria. Ordu Josebak utzi azkenean. Ajuria. Zabalduz. Gozatuz atzeratu Aldakokoak. Ederra gantxoa. Hortxe doka gelditzeko. Gardire. Erdian lortu tantoa, txokoan urtea behar bada erraseagoa zuen, baina... Pentseko zuen igual López bajatu guzola ametik zulo hondiz ikusten zen txokoan, baina pentsatuko zuen, ez dakit, beste atzelari klase baten kontra da biela, horra bire doiela ziztu bizien edo ardire botade, baina gaur ikusten da, markeu eskero bai txogora bai zabalera errezingo dagoela tantu, ez? Ondo saldu de bor. López oso atzean zegoen. Bai, atzean gatuta dagoa. 9 eta 8. Berriro aurre hartu dute markagailuan gorriek. Sakatzailea da Etxebarria, baina berrestuan oso ondo moldatzen ari da orain arte Gaizka. Etxebarria. Utzi Elederrek. Jode. Goiti bera txikitzeko aukera badauka hor. Aurrelari gorriak. Deja da horretara orain ondo iritsi da bai. Bote mon eskero ja beste gozaba da. Ja denpora moten de bote mon eskero. Airean ez baina, bote etxi eskero. Ajuria. Gaizka. Hortu jarrak atzeratu. Ajuria. López. Ezker hormaren bila orain atzelari gorria. Ederra. Bai. Errematerik onenak zalantzatik gabe Joseba Etxebarriak egin ditu neurketa honetan, baina hala ere alderik zulorik ezin egin markagailuan. Aurkariak gogorra baitira. Postura polita dauka errematerako. Hori aurreko tantoetako bat izan da. Behen da biziklota zabaldu eta ondoren herrian bukatu. Oraingoa erremate zuzena lortutakoa izan da.
3-0 partziala, gorriek. Joseba Etxebarria. Sake luzea. Eleder bolea sartu da. Ajuria. Ondo jotako hain, Oso ondo, eraman du Gaizkak. Zabaldu. Eta ondo moldatu da defentsan. Eleder González. Oso ondo. Ajuria. Altura eman nahi. Joseba Sarreztadin. Pelota jetxi orain Ajuriak. Gaizka. Hortxe du aukera Ortuellarrak. Aurkariari peloteoan gaina hartzeko. Ajuria, eskubiz. Bote handia egin dio Lopezi. Anart. Anart zangoan beba Bilbera pelotia joten. Biltzate Gaizkan aurretik ibili da tantuntan momentu gehienetan. Eleder hausartzen den, utzi egin dio Gaizkari. Arrotu pilota Gaizkak. Txokoan utzi du, iritsi egingo da Joseba. Gaizka. Anartz. Eskubiz orain, atzelari gorria. Ondo emandakoa. Bai, ederra, pelotazo ederra. Bai, bera de gustora geratu da, ze orain arte berak amengo atzeko lanak egiten ibili da, eta amengoan ja bera hasi da tantontan, ikusi da gehiago dominatzen zebiela, pelota honekin behintzat gustora dabil. Eta hor pelotaka da ona eman dago, indartzu, urrin, da ondo baztertuta hemen behatzegarren kuadra. 35 urte ditu Anartzek, zure herri berekoa da. Bai. Carmelo, ez dakit inoiz elkarrekin jokatzeko edo elkarren kontra jokatu zuen? Ez noa nolako, ez nipe, profesional eta gazte jo nintzen, da ikusten nuen, pelota eskolan gurekin ibiltzen zen, Oier zeharrakin gehien bat, adinu berdineko hasiela eta horrekin entranetzen da ibiltzen ziren, ikusten. Da bai, urte piloa egin deuz pelota, galdago pelota eskolan, da gainera, partidu erra bota ditu eta lortu du herrirentzako be herri arteko txapelketak eta guentzat gure herrirako lan bikainen du urte askotan, da bain Zornotzako pelota eskola hortan dago eta oraindik afizioaz da behintzat gaztieri hau zer dan erakusten, ez? Azpiezpitik ateratako sakea. Erantzun bikaina. Gaizka Lopezek, 11-8. Erdiak egin dituzte gorriek. Joseba. Naita botatako Azabalera. Moztu Elederrek. Joseba. Ajuria. López. Ondorain atzelari urdina. Tanto. Pelota aldaketarekin partidua bera ere aldatzen den. Atozen tantuetan. Lau egin dituzte gorriek. Pelota berriarekin eroso ari ziren. Baina orain urdinek egin dute 9. Gaizka eseri eginda eta pentsatzekoa da lehen erabili duten pelota aterako dutela berriro ere danok lagunak taldekoek.
1 minutu partida hasi denetik. Ordu betetik gora joan litekeela pentsa genezake. Orain arteko martxari segizkero. Gaizka da aurrena eseri dena, bera lehen da bizi zutitu dena. Epaileari ze pelota nahi zuen eskatu. Aurreko pelota izango da, eurena purbete motretxo badana. Herri arteko txapelketako finalak aipatu dituzu. Carmelo Udaberrian amaitu zen Bizkaiko Federazioak antolatutako txapelketetako bat, 3 hilabete iraundu honek, gero lauterdiko etorriko da okerrezpanago, eta herri artekoa. Bai, hori da, bai, lauterdi barrukoa hori. Baiara arteko ja prebiak inda dauzela, aurreko partidak, eta ontsa ja puntan heldu ziena Bizkaitarrak, oine hasiko direz datorren artzetik aurrera ja hori lauterdi barruko Bizkaiko txapelketako azkenengo fasea, da gero bai, zuin osume da, ja herri artekoa, da gero ja udako txapelketak, gehien bat. Bizkaiko opena eta udan jolasten den, normalean herriko festatan jolasten dinezen partiduen, horrek txapelketako baten barruen sartuta dauz, da horre arituko direz, gehien bat pelotariek. Santa Polita jokatu dute, baina tantoa orain bukatzeko zorian egon da. Ondo zabaldu du Josebak, aukera berriro Etxebarria, doktore bukatu du. 12 eta 9 gutxi iraundu lehengo pelotarekin bikote urdinak. Euren pelota aterako dute berriro Etxebarriak eta Ajuriak, eta emakumeekin ere, Carmelo, festa handi bat antolatzeko asmoa baduzue? Bai, hori zahosti helen, nik ez nekien, baina uste dute badabizela neskak pelota eskola batzutan bada, zapiru neska, da azkenien horrek alkartu baten, da bai eskuz, bai palaz, emakume pelotan festa bat egitea, gainera, adineko andra batzu nahi dabe eskola batzutan badabiz pelotan beren semi eta bizelako eta eskuz jolasten, da pelota gozo-gozoekin, da azkenien jaialdi bat ingo da, bai eskuz, bai paletaz, neskak ere, kirol hontan parte hartzeko atiak zabali dauzela, eta gustora badabiz da, gustatzen badabie, federazio aldetik esan dabie, ados dauzela, eureri be aukerak emateko. Erraminta ere bere martxa egiten ari da, Bizkaiko pelotalekuetan barrena. Zesta eta pala ez daukate ahaztuta, eta hoien emanaldi batzuk ere aurre ikusita daude hemen Euskal Telebistaz aurten emateko. Atzeratu Ajuriak, ezkerrez atera du hormatik Gaizkak ederki gurutzatutakoa. Garra da hori, oso ondo Gaizka. Hirugarren pilotaka da jarraian Ajuriak, jetxi oraingoan, primeran jetxi ere. Ondo lagundu dio Elederrek atzelariari. Gaizka. Anartz. Etxebarria. Gaizkak atzeratu, baztertu. Eleder. Ezkerparetari egi eman, erdira atera zaio Ajuriari, eta agintzen berriro Gorriak. Behartu egin du, eta tanto ezkerra idez. 13 eta 9. Ondo jundabi eta lehen esan dugun, nik uste parti hor dagoela, ez? Aldie atxien Gaizka eta Anartz oso ondo dabiz biak. Nahiko paretsu dabiz jotzen da buena iten da. Joseba sartzen da nien jokuen, beste martxatxu da aurrien, da nik uste horri lortu behar duela, ez? Joku aurrera amatea eta ia lortzen dauzen tanto ia da bat egitea. Bestela, atxien ikusten da aldi ez dagoela, atxelari bizek ondo da bizela, ez?
Eta lehen aipatu duzun bi gauza gertatzen dira beste pelota jokoan jartzen dutenean, batetik aukera gutxi dituela Josebak, oso eroso dabilelako gaizka pelota horrekin, eta bestetik sartzen denean ere pelota honekin min gutxi egiten duela, beste pelotarekin. Hori gertatzen da, bai. Honekin ordea min egiten ari da. Hori da, gantxua, ikusten da honekin gehiago biltzen da lurrean, da orduen Gonzálezek arazo gitxo deko eramateko, lurrean begitxo biltzen da, eta hemen zabaleko arrastatugu eskero, askar doie jente artera, ez? Espasmatu. Kenpora. Gale errepes. 14 gutxitan utzi dio horrelako pelotako zoa aurrean kale eginda, baina ez du tekina ateratzeko baliatu Eleder Gonzálezek. Alderik handiena, hoxe dugu, 14-koa. Zortzinako berdinketar arte oso parekatua jonda neurketa. Baina azken tantoak harin xemar egin dituzte gorriek gustoko pilota honekin. Oraindik sakez tantorik egin gabe dago Joseba. Hau gaiztoa doa. Eraman hori ere gaizkak. Txapainan. Ezkerrez. Aukerakoa Ajuriarentzat. 3. kuadro terdian. Asko luzatu du 10. kuadrora. Ederki jarri du. 15. txokoan. Bikain utzita lortu du. Etxebarriak. Martxa hartu dutela ematen du, Carmelo. Bai, nik uste hasi da ondo gero rogin du tarte bat, ez daula pelota askori, nik uste Orgaizka Lópezek aukerak, ikusi du bere aukerak atzean zegoela partidua, baina zuk esan zuen moduen urdinepe tanto iteko pelotak asko, ikusten zan nahi eta dominatu Gonzálezek ezuela lortzen tanto egitea. Da hori nik uste igual ametik aurrera be, konturatu da, nahi eta dominatu ere, kostetan jakila tanto itea, pelotak asko tanto bakoitzean. Da, oine anartzen nik uste gehitxu ari dala joten, eta hori gertatzen bada, Josebak pelotea bien hartu eskero, bai gantxoz edo bai txokoan itxi eskero, errestasun edeko tanto egiteko. 15-9. Saki ona. Oso ona. Oso ondo ez. Baina, sake zaila asko eraman du gaur. Zenbat buenen doze gaizak bere bizitzen. Gurutzatu ezkerra irez. Oso ondo. Txokoan bihurritu egin du. Efektua segon da, Joseba gelarri onda, ja gorputxea etorriako pelotea. Gaizkak atzeratutakoa eraman du Ajuriak. Goiti bera ezkerrez, orain bolea zabalera naita. 3. erremate saiakera, bipareta baina harrapatu egingo du Josebak. Airez, haze, sotamanoa. Ez da asko ibili pilota. Eleder, ezkerrez jarri behar izan du, txokoan utzi, iritsi, barruan izango da. Sotamano orain ezkerrez, gaizkak. Ukin deus Elederrek, horre aukerak, tantu iteko baina, ez teu lortu. Ajuria. Utzi azken unean Josebak. Ondo Ajuria. Ea, orain zer egiten duen, atzeratu edo moztut, zabalera. Zule ikusi dugu. Ondo heldu da, baina ez dugu ondo pelotia sartu eskunda kunjako zabalera, kanpora. 35 urte ditu, eskarmentu handia, atzelari gorriak. Eta partida nola dagoen ikusita. Zulo horretan pelota utzizkero min egiteko arriskoa bazuela ikusi eta baita egin ere. Azken 5 tantoak jarraian egin dituzte gorriek. Eta 9-1 partziala ere bai. 8 eta 7 galtzen joan dira. 3 berriketa izan ditugu, pinakoa, 7 eta 8 geroztik aurretik dabiltza
Etxebarria eta Ajuria. Sakez tantorik egingo ote du, Carmelo? Nik uste, ondo ari dala sakatzen, baina eskatzelako sarrestuen aurrekoa, Horregatik izan dizut, hain ondo... Bai, nik uste lortuko daula. Hau, ezkarra irez, txokora joan da Eleder, baina gurutzat egin dio. 17 eta 9. Arrisku hori izaten du goleaz sartzeak. Ez bazu kentzen gero buena inezkero beha hor gantzua erdire beha jaztotxu denbora emuten. Ez bazu lehen kentzen peloti hor ja ez da erresa leku ebiatzen. Bi aukera ditu hor errematatzaileak txokoan utzi edo zabaldu eta asmatu egin behar zer denborarik ez du ematen. Zalantza egin eta gero Eleder txokora abiatu da, baina beste aldera bota dio Etxebarriak eta hor zeukan zer eginik. Etxebarriaren sakea. Hau ere eraman du. Gaizkak txokoan utzita lortu du. 18. Tanto asko egiten ari da Joseba aurrean. Gainera hori beren sakearekin baliatuz, hori joku, atakeko joku hori ondo menperatzen dugu, ez? Gainera gaur, bere gustura dabil, normalien bera dabil atakean da, badakizu horrelari beste lanak ezakola gustatzen, ez? Duke dantzatzen ibiltea alde batetik bestera, eta bera gaurkoan, olako lanik gitxitan izan dugu, ez? Carmelo Ariz Navarreta ere aurrelaria izan zen urte askoan profesionaletan. Gaur egun Bizkaiko Federazioarekin lanean ari da. Udaberri txapelketan 18 eta 9. Etxebarria eta Ajuria, Zornotzako lagunonakeko ordezkariak. Aurretik dira markagailuan eta ez dirudi txapelak ies egingo dienik. Lau tanto falta zaizkie. 3 orain. Baina gurutzatutakoa Joseba Etxebarriak. Saiatu da Eleder González eramaten, baina txapa jo du pelotak. Joseba beha markaiban konfiantza aurrelari batek bakizu, bildurrez sartzeko bildurru barik eta markaiban dagoen aldearekin baino ikusten da oso lasai oso gustura doela bile eta ondo sartzean ari da. Hiru tanto falta zaizkie Udaberriko txapelketa irabazteko Etxebarriari eta Ajuriari. Azken tantoak nahikoa errez bukatzen ari dira. Erdialde horretan tanto luze askoak ikusi ditugu. Baina Joseba zart egiten ari da aurrean. Aukera gehientsuenak baliatuz orain arrosa marrutzi du, baina jokaldia egiten hasi zaio gero Eleder, hori buruz gain. Erotakara bikaina Gaizka Lopezek jotakoa. Gainera zuzen junda, Joseba hemen Zabalen itxitako dejadaren bila nahiko zuzen junda. Gainera jakinda igual Zabalen itxiko zuela eta alan da bestu oso ondo itxi Josebak. Eta sekulako pelotaka da manda. Hor ikusten da nola Zabalan izteko aukera ukan. Nik ere txarra izango zela uste nuen, pareta hori. Bai, hor dejada izten du Zabalien. Badiru ditxapajo dagoela, baina, tantu urdin. 10 eta 19, beste pelota bat atera dute saskitik, eta ez dut uste lehengoa danik, beste bat ematen du.
Bai, probatzen ari de barri izango da. Koloreaz behintzat erabilita, aspaldi erabilitako pelota dela ikusten dela, beste partidotan, zeia kolori txuri hori galduta egola. Bizkaiko klub gehienetako ordezkariak izan dira Udaberri txapelketa honetan gaur du azkeneko eguna. Lehendabiziko neurketa oso azkarra eta kaskarra izan da, baina bigarrenak gauza onak erakutsi dizkigu, behar bada oreka faltako zaio bukaeralde honetan, baina lehendabiziko erdian indarrak nahikoa parekatuta izan dituzte. Sake luzea. Ajuriak eraman, bila doa Eleder, ez da usartu, eskatu orain Ajuriak. Gaizka López, huts. Hasieran pelotaren bat bota du, baina geroztik utxegin gabe zegoen Ortuellakoa. Eta Amar ez dirudi garaipenak ies egingo dienek, Carmelo. Ez, normalean ja neko menperatute dago ja partidu hau. Da, bueno, nik uste Josebak sakez ez dakitengo dagoen, baina sake bueltan edo aprobetxeko dagoela azkenengo tantu bi hau gehiteko. Sakez bi aukera izango ditu. Lehen da bizikoa hauxe. Elederrek. Oso ondo sartu da, bakendu gainera. Ajuria. López. Eleder. Ezkerra irez. Ondo. Atzera Gaizkak, bolea Ajuriak. Denbora badu, behar bezala jartzeko anartze, baina ez du eraman. Ez, pelotia jan indotza azkenian. Ez du neurtu ondo eta gani atorreiako pelotea. Orain euren lehen da bizikoa eskatu dio atzeko epaileari Gaizka Lópezek ez zaie nunbait azkena ateratako hori gustatu. Eta alik eta tanto gehien egiten saiatuko dira lehen da biziko pelotarekin. Ordu bete hasi direnetik. Eleder González etorriko da sake ateratzera. Ezkarrez jarri da Ajuria. Gaizka. Etxi. Ajuriak eutxi. Ezkarro Ormaren bila. Oso ondo jarritakoa. Joseba. Indartxu jetxi. Elederek jaso. Beste aukera bat izango du. Dimakoak. Bipareta. Oso ondo bihurtu du. Oso ondo. Este va aprobetxatu, Etxebarriak. Horre bipareta egiteko indar handize behar da, eta angulo zehatz hartu bida. Plan efektu barek egiteko, eta orduan erdien itxiotxo, eta Gonzálezeko oso ondo. Efektu horrekin txokora, ia boterik emon bez. Horre Etxebarria berriro, mosteko aukera izan du baina. Bipareta egitea pentsatu dut, eta hor saldu da. Elederrek ondo egiten du jokaldi hau, lehen ere ikusi dugu. Oso ondo. Zabaletik. Efektuarekin oso ondo, horri kontrako oso ondo ezker horma bilatzen, pelota eroritzeko lurrera eta ondo egiten dugu hori jokaldia. Bolea zerantzun dio eta ondoren txapara bota du Elederrek. Asmo ona zen.
jokaldia azkar egin nahi izan du. Bote gitxitxo ginde hori zabaltzeko, albotik egiteko bote gitxitxo ginde eta nahi eta makurtu, ez da erresa. Ez zion denborarik eman nahi Josebari, baina antzen zabalean eta txapagainan izan da ere, ez zuen helburua lortuko. 21-12. Zornotzako Lagun Onakek irabaziko du senior mailako udaberriko txapelketa. Lehen da biziko finala galdu egin du, baina bigarrena irabaztear dira Etxebarria eta Ajuria Gobeaskoa. Josebaren azken sakea. Jaso du Gaizkak eta behera gero, gantxoa. Bai. Amaiera ona eman nahi zion neurketari. Presa lartzu, bai. Gainera ikusten zen, baztertzen zoala peloti hori eta izteko betu izango zen, ze guztuene... Ez nahi ondo gindeu sartzeako, baina ez dugu ondo jokaldi. Eleder González, Mamarigako 21 urteko aurrelariaren sakea. Oso ona sakea. Bueno, sake azkenean González sartu da. Sake derri zen, bai. Oso gurutzatua. Marrean ipini du pelota. Eta hortik ezkerrez ezin izan du Anartza Juriak jaso. Lau eta bateko partziala lortu dute Gonzálezek eta Lópezek, baina ez dirudi lehen egindako okerrak zuzentzoko balio izango dienik. Aurrekoaren antzeko sakea egiten saiatu da. Ezkerra ire Zabalera Elederrek. Gaizka López. Ezkerrez. Ajuria. Gaizka jaso. Utzi Josebak. Ajuria. Berriz ere bai. Aukera egokiaren zain egongo da aurrean Joseba Etxebarria. Oraingoz ez da sartzen ausartu. Aukera hobeak etorriko direlakoan. Ajuria. Espaldiko partez Ajuria da bile peloteoan ganditzen. Da Josebak bakingo da aukerak. Sartzak. Txost egin du pelota horrek, arazoak izan ditu, baina eraman du Josebak, eskatu erain Ajuriak, zabaletik. Hortxe doka agintzen hasteko aukera Etxebarriak. Sotaman ozondo moldatzen da Gaizka. Bai, gainera bertan egon da eta bai, hor, kale. Hortxe bukatu da neurketa, jokaldia egiten hasi da Eleder, bide erdian gelditu zaio pelota, 22 eta 14 nagusitu da Zornotzako Lagun Onak taldea. 3 berdinketa izan ditugu, binakoa, zazpinakoa eta zortzinakoa, baina hor pelota herri bat atera dute gorriek eta asko zobeto moldatu dira. Bata atzean agintzen eta bestea aurrean errematean, Carmelo. Bai. Nik uste lehenengotan Gaizka oso ondo hasi da, Ajuriak ondo utzi dagoela partiduari. Eta gero, Joseba sartzen zanean ikusten zan beste martxa bat sartzen zuela, batez be tanto amaitzerakoan. Eta gero bigarren zatean Ajuriaren ikuste gehiago jo duela, dominatu duela, eta aukera gehiokin dagoela Joseba Etxebarria sartzeako, eta tanto mordo egin deuz, batez be eskerreiro horrekin. Bai, zoriona Joseba. Bai, eskerrik asko. Partidua ondo hasi duzue, 7 eta 3 aurreratu, baina haiek atera duten pelota batekin ez zaretean ondo moldatu, Gaizka pixka eta agintzen hasi da, eta aurretik jarrik zaizkizue? Bai, hasieran ondo hatze gara, nire rematen eta atxertetan ibilinez, baina gero hori peloteaz Gaizkari minitea gatsa zan, horipe
pelota asko harri moduzko esormana, eta, bueno, airupe aserta binda hori horina, baina gero guke ataregu gure bigarren pelotea, eta horregaz be anartxe hobeto hasi jolastuten, eta, bueno, hor nahieko tarte handia hartu eta gero horregaz, bentakaz jolastu dugu, ez? Eta zu ere sartzen zinenean, pelota horrekin min gehiago egiten zen duen, gehiago ibiltzen zen. Bai, González, hor defentsan arituteko be gure peloteagaz zailtasun gego kintoz, ez? Peloteak lurritik eta bekea urtetan zauen, eta, bueno, hor nahiko komodo ibili gara. Haze bi atzelari, seguro labiak. Bai, ja, esperientzia askokoa biek, eta, bueno, ikusten da ez zelango mailarekin atzelari bien, ez da veteranoak izan. Eskuak zer moduz? Bueno, oinarte gaztean ibilen ez apurtxo dudatan etori, baina, bueno, gaurre ondo torrenez eta nahiko ondo aguantosti. Eskoiagaz nasi bili konfiantza askogaz, baina, bueno, sekeraz aguantosti eta posik. Hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera? Bueno, oine balazte rude badautor eta, bueno, horri aprobetxetan dugun apurete partiduakaz eta disfrutetako. Zorionak? Bale, eskerrik asko. Joseba Etxebarriaren hitzak izan dira. Garaipena lortu dute berak eta anartzek eta antzera ikusi dugula denak partidu, Carmelo? Bai, Josebak dirudi entzuten egon dara gure komentario guztiez, pelotan asuntu guk esan dugun gauzera berbera esan dut, eta, bueno, nik uste, azkenien zuen jozun moduen. Hemen sekretu askorik ez dagoen partidu honetan. Sari banaketa egiten oraintxe hasiko dira, lehen da bizi eskuz banakako gazten finala jokatu duten ordezkariak. Zornotzako lagunonakoek galdu egin dute, 22 eta 2, Meabek eta Lizundiak, eta behar bada tristeena horixe izan dela, pena handiz joango direla mutil hauek. Finala 22 eta 2 galduta. Sariak ematera Bizkaiko Federazioko presidentea etorri da, Jose Manuel Fuentes, eta baita Arrigorriagako alkatea bera ere, Asier Albizua. Txapeldunak Lea Motrollo Munitibarrekoak, Eneko Muñoz Guren eta Endika Uriondo. Txapelduna Pozik eta ez daitezela desaminatu galdu dutena, Carmelo. Bai, holakoa gertatzen diez, ez? Txapelketak horrek esaten diz, irabazi eskero posi, baina hemen empaterik ez dago kirol hontan, da galtzea betoketan da, eta zoritzarrez noiz behin gabe, asko gaitik galtzea, eta itxura eskaz ematen, ez? Baina, bueno, holako edanak induguz, da jarraitu bida, datorren amaitik egun bire berriro txandala epini, eta gogotxu frontora, holakorik ez da berriro gertatu. Artegian ezaguntzuten, oraindik ere triste daudela gaurko finalaren zainain beste denbora pasako zuten, aste osoa ilusio handiz entrenatzen, eta gaur Roma etorri eta bi tanto baino ez egiteko. Hauek beste erabateko markagailua lortu dute, galduarren bigarren finala irabazi gabe gelditu dira. Eleder González eta Gaizka López, baina sikiera 14 tanto egin dituzte, eta partidaren erdialdera arte aurre egin dite Joseba Etxebarriari eta Anartz Ajuriari. Hortxe dira podiumeko koskarik gorenean, udaberri txapelketa irabazi berri duten Zornotzako lagunonakiko ordezkariak, 35 urteko veteranoa atzelaria, 22 urteko gaztea aurrelaria. Arrigorriagan duela gutxire arte profesionalak izan ziren protagonista, eta gaur afizionatu mailako festa antolatzea egokitu zaio herri honi, eta bertako agintariei ere eskerrak eman behar, Carmelo. Bai, horrek gogo sartu da finala eguna ekartzea, eta, bueno, olako udaletxeak eta laguntza hileak ondo torten diez kirol guztientzat, eta batez be pelota mundu ontako, ez? Argazki orokorra berehala aterako dute, bi finaletan parte hartu duten pelotariekin, eta Bizkaiko Federazioko maskotak ere hortxe dira alde banetan jarrita, presidentea, Arrigorriagako alkatea,
Inorrez eta argazkian falta, Carmelo Ariznabarreta, eskerrik asko eta aurren arte. Bale, eskerrik asko zuri. Txapeldunak eta txapeldun ordeak, podionean igota, amaitu da, Arrigorriagan Bizkaiko Pelota Federazioak antolatutako festa. Besterik ez, bertatik, agur terdi ondo izan.